Urtero bezala urrian hasieran gelditzea kroseko komisioko partaide batzuk, eta urtero bezala jende ume guztik animatzen ditugu krosen ateatzea, eta denan artean elkartu gea lan guztiak hartzeko. Horietako lanak dortxalak eta eskola eta ikastola eta ematea da, eta gero patrozina horei eta laguntza eskatzen diogu, eta eroetxeko bazkidei, bai. Egun bertan jende asko behar izaten da, eta laguntzan beharrean egoten gara. Gutxi gora bera 800 bat ume izaten dira, eta 3 kategoriatan banaturik. Benjamin neskak eta mutilak, alebin neskak eta mutilak, eta infantil neskak eta mutilak. Handienak infantilak 2 itzuli luze izaten dira. Infantil neskak itzuli luze bat izaten dute eta motz bat, eta gero alebinak itzuli luze bat eta itzuli motz bat. Goizeko 11:00 hasten da, eta dena 10 minutu, 15 minutu irauten du karrera bakoitzak. Eskola guztiak gonbidatuta dare, eta gero egunan zehar nahi dunak, goizen ordu bete lehenago edo hola, han egoten dira antolakuntzako bi bazkide edo egoten dira bertan apuntatzeko ere. Sorpresak jendeak laguntzen diguna izaten da, patrozinare laguntzen digutenak, zehose badago, baina igual lehen urtean ez hainbeste.